Bizkaiko Foru Aldundiak 363.000 metro karratuko azalera duen industri lurzorua du lurralde historikoko toki desberdinetan behar izana duten enpresantzat. Eskaintza hori azpiegiturak ekonomia sustatzeko sailaren pentsudan dagoen sozietate publikoaren bidez kudeatzen da. Ekonomia sustatzeko Foru Diputatu Imanol Pradalesek azaldu duenez, eskaintza hau Bizkaiko elkartegi batzuetan dituen bulegoen 82 moduluen eta 52 industri pabiloien eskaintzaren osagarria da. Helburua kokapen fisikoa behar duten enpresei erantzuna ematea da, hala oraintsu sortutakoak direlako, nola egoitza aldatu nahi dutelako, edo zabalkuntza geografikoko fase bati ekin beharra dutelako. Eskaintza hau erabat eguneratuan ezagutzea oso erraza izango da aurrerantzean. Bizkaiko Foru Aldundiak Bilboko Merkataritza Ganberarekin lankidetzan Gizlur irubebikoitza.gizlur.com plataforma informatikoa garatu baitu. Plataforma horrek eskugarri dauden lurzatien katalogoa du, eta besteak beste horien azalera eta kokapenari buruzko datuak ematen ditu. Era horretan, plataforma horren pertsona erabiltzaileak bere beharrizanen araberako kokapenik egokiena aurki dezake.